Festarako gogotxu izango zarete ezta, Aretxabaletako San Miguel jaiak ospatuko ditugu datozen minutuetan tradizioa, azoka, ganadua, baskariak, dantzak, euskal tradizioa izango dugu Aretxabaletarekin batera ospatzeko. Menua prest daukagu, astea besterik ez zaigu falta, bagoaz! Berotu duzue ahotsa, Aretxabaletarrak bai prest dute ahotsa, Sabela ere bapo bete dute maiaren bueltan lagun artean egin duten kantu afarian, eta kantu afariak dioena bezala behin Sabela betetakoan, kantuan aritzeko ordua da. Ikus dezagun Aretxabaletarrak ia ahots finekoak diren eta nola abesten duten. Atxabaltan San Migelak ondo hastia, Egualdixa, sekulakoa, kantuan eta Sabela beteta. Da gero humoria eta, claro. Atxabaltan humoria ez da falta ez da. Hombre, betikuak. 600 lagun bildu zaie gainera hemen, herriko plaza. 600. 500, gero beste. Asko ez da. Bai. Gau biztetaren beste, baina jente bada, bai. Zeueik kuadrilan etorri zaie ez da? Gukara, bazitxokuak, etorri zaie. Kantuak. Eta abez batzako taldeko kidiak zaie eta urtero etorte zaie ona. Bere, a ber. Zue gainera kantu asko jakin behin goitxe zue, kantu liburu itxu biherri bai. Beste batzuk ez baina, bai, gizena bai. A ber, hau zela da? Kegu, eti ederreta, goia kolorez eta bihontzea. Bueno, eleante abesten dozue eta abesteko injarrak hartu beha faixa, ekarri dozue zeueik, zer afaldu dozue? Zitako, ondo. Zer afaldu dozue? Tortillak, solomua eta horreko gauzak. Zeuei perpaduta kardu dozue danondako, bakotxa gauza bat eta horretxekin. Danona, eta bartu da, jazta. Kantua faiko kuadrilla animozuena zeueina dela. Hombre, dudadarik, gare honena gu. Zeatik? Baielako ez dakit. Onduen abesten duzu? Saltzia jartzen dut zau. Bueno, gaurkoan hemen, zeintzuk etorri zaie kantua faira? Kuadrillakoak eta gure lagun batzu bai. Gare di kuadrilla ez berdi, baina gare laguna danok. Lagun artean orduan maixan bueltan bildu zaie, afaltzeko zerrekarri dozu, Bertako tabernetatik eskatu duen bokatak. Hori da, 0 kilometro. Hori da. Bertakua. Hori da, bertako. Herritxarra, komertzioa, kostalaritza, babestu. Bai, hori da. Bueno, eta oin, kantuan zabitze. Kantuan, saltoka, eskuak gora igota. Atope gabitz, atope. Urrengo kantua zein da? Aurrengoa? Amalau. Amalau garrena, antxeko zein dan. Gora eta gora behin. Hori, gura berria. Bakitzu kantua? Bai. A ber, hartu liburua, kanta behin guta. Ez. Bai. Oin dano bat, hau kantua faixa bada, abestu inbiarku ba. Bai. Zain zarra da, baina ez da lurra bakarrik. Aizeak bezala inguratzen hau eta lotzeak atzen naurelari. A ber. Berria zuaren antzekoa da. Beti bera berria, beti jazta banaiko. Ez batzen nauen kamuan otzagoenean, eta erretzen ere badaki. Bueno, argi dauzue bakitzuela bai kantuan, sekulako giroa jarten, gora Txabalta eta gora San Miguela! Gora Txabalta!
Txanago Ritxu, Otxoa eta guztiak etorri dira kantu afarira Aretxabaletan, ala? Ba, Bueno, segiro daukazuen zuek hemen, irribarretxu zaudete, kantuan, dantzan. Bai, eski asko guztakako kantua efaixa. Dau oso guai. San Miguela gogotxu hasi dituzu Aretxabaletan, oso. Kristongo guakia bizarko be bai. Nagarra tope. Orain kantuan zaudete aurretik afaldu egin duzu, zer ekarri duzu afaltzeko? Bai, hartu Paulanerren bokadillo eta hamburguesak eta oso onak. Azkar janditxo. Zabela beteta eta orain kantuan zabiltzate. Bai, Ze moduzko abeslariak dira hemen Aretxabaletarrak? oso ondo, Bai. Tonua, ondo? Bai. Aretxabaletan kantuan hasi dituzu bezue San Miguelak eta zer moduz hasiera hau? Oso ondo, bai. Sekulako girua hemen herriko plazan 600 lagun bildu zaie. Bai, niri gaixek guzteta jaten egune da. Gaurkoa. Bai, oso politxe da. Zueina kantuan eitxia bada, gaurkoan estreineko eskaparra taldiak Duranak alia lepo bete dau, gu fana gara, ari, fana gara. Vale. Gu lehenengo fana, zui lehenengo kontzertua, lehenengo lerrua, no? Tope. Bueno, zemauz banda kontzertua. Jo, eixia esan ez gaun espero olako jendetza, pasau elegante benetan, eta motza gago kontzertua, eixia esan, oso ondo onda, bai. Bueno, rumba doinua jarri dituzue behintzat Duranak alian. Hori, gure gauen zoze diferentia ez, rumba musikia hona ekarri, eta eso, eixia esan oso gustora, genia itxik, ez, bat ez be. Hortxe, ritmoakin, faitxen etorri zaie gero, zer ekarri oso zuek afaltzeko? Ez, simple, ez da eixau? Simple, bokata batzuk, tortilla patatia, eta edari xeatan nahikua. Bai. Ondo hemen. Orduan, segiro daukutzu zuek hemen oin behin zuen kontzertuan mun eta gero, kantuan jarraketako goguak. Bai, hombre, hautza aurratu arte. Zein da hurrengo kantua? Zein da hurrengo? Ez da diseñan, ez da esan. Bai, hor zangutzu. El aire la calle, imaginetan dut. El aire la calle. Guri primizian, kaparra zartitxo bat, abesterik. Ja nahikoa astu. Bestela kantu liburu hartu eta hemengo bat. Agora beti, aigora lapurdi, euskerak bizi gaitu eta bizi bedi, hola mai? Hola, eleante, argi letu da. Orduan San Migueletan ahotza urratu arte, kantuan bai bentzat. Hori da. Hementxe kantu afarian egin dugu zuekin topo, zuek zarete Aretxabaletan benetako artistak, holtza gainera, agertoki gainera igotzeko ausartak izan zarete eta? Bueno, denok igo zarete gora eta kantuan egin duzue, zer abestu duzue? Zurekin batera. Bai. Bueno, eta zer sentitu duzue hor estenatoki gainean abesten egon zaretenean? Apur bat urduritasuna. Bai? Aurretik prestatu duzue zue kantua, prestatu duzu abestu aurretik hor? Ez. Ez? Ez duzu entxegurik egin ezer prestatzeko? Ez. Yeah.
Barazkiak, artizautza produktuak taloa ere dastatu dugu eta ohiko tradizioari eutziz Arlutzeko kantxa honetan. Bertako ganaduaren erakustaldia izan da familiak, herriko txikienak bertara gerturatu dira bereziki animaliak ezagutu, ukitu eta jolasteko asmoz eta bertako haragiarekin egindako hamburgesak dastatzeko aukera ere izan da, beste urte batez. Bueno, San Migueletan giro paregabia, bokadutxo bajateko aukeria beba dau, tradizioa eutxiz, talua, tril emakume taldia Loramendi elkartetik, ez da? Hori da. Urte mordo bakabiz, urte mordo. Hementxe zabitezueik eitzen talua, zein da mazian sekretua? Bueno, urtein behin egiten dute sekretuak ez dago. Lehenengo mazia bigarrena gaizki. Baina ja gero hartzen dutzu eskua, eta ondo, gero egiten du, hobetotxo, pizkatxo bat hobeto. Baina eskara panaderak eta. Baina zui talua itxen eleante, zabitze, mentxe ikusten du batzu zartakinean txistorria irugiarra hortxe frigitzen, beste batzuk mazia itxen, beste batzuk masa hori talua jo, zela izeten da, ezta? Bai, askok jo iten da, beste batzuk guk mazia iten du. Guk urtero mazia. Ni urtero etortena mazia iten. Maziain, beste batzu formian mun, eta gero herritxarra dastatu, ezta? Bai, gero bolatxoak iten du, ikusten duzu, bolatxoek. Baina urune pasko egiten da, Bueno, kalian girua gaur bai berua, eta hemen talua itxen zabitzien lekuan be, are berua bada. Kriston berua, baina, posik gabit eta gustora. San Miguel adie, herritxarrak bertan kalea urten daue, gaurkoan tradizioa, eta tradizioa da mokadutxo batekin hemen talua dastatzia, sekulako hilaria kanpoan, Bai, jente hileria, eta itxura baten gabitz, oin errelegu bat horreko gaku, espero dut, bestela bertan errebinaz neu, talua letxe eta... Herritxarrak animo zaie esku bate botaten, batzuk hortxe mazia itxen, beste batzuk masa horrei forma maten, eta zeu bai hemen bero ondixena pasatzen bai. Bueno, nik utxien esati onduen dauket, alboko txapan dauen atxarra dauk. Ez dago San Migueletako azokarik zuen postu gabe, Aretxabaletan. Bueno, guk azkenengo kontuetan bertan egiten dugu, geure jakina eta geure lana bertara txabaltale herrira erakusteko, gaur be tokau jaku eta gustora. Gaurkoan etorri zarete hemen ikusten dugu postua kolore biziz jarri duzuela, sasoiko produktuak ekarri dituzue, zer da gaurkoan azokara ekarritakoa? Gaur, ekarri du automatia, gero orduen, jente asko esela izendan bastante euro jireu da, da gero ekarri du porru, urteko leloko porruak, dago Gernikak, dulce de landas, iparralden asko estimetan dan piperra, aragitzu eta oso guztu handikua, olibe oso ondo saldu du. Gero daue basordi bateaz languketako, iparrako pipermina, eta gero dago, kale kale da barazki bat, hemen larri iztan ezautzen, baina, zizadik erabilera emulikina da, apur bat, zarra imute jakona. Apurtxo bat, eta gero, dago etxik nintzako tomatio batematek lanitxeko gizpaduko, lan arrastuta, poti botata tomati ninja. Gero, aurten ekarri dugu membrilua, etxeko membrilua, membrilua asko eukideu txio, eta geuke prozesu dugu, da orduan hori bekarri dugu gaur azokara, da gero, ikusten duzuna, dekorazioa proba, hau kalaba sanduiz hau, da gero handikaldien dauku zela da, babak tolosako baba zurixa, eta gero patati eta kipulia geure hortukuak. Ariane, San Miguel azoka, eguraldia lagun eta zeu bertako Aretxabaletarra, postua jarri duzu gainera, zer jarri duzuzuk azokara? Urtero moruan estixa jarri dugu, goiaz 5 urte estixa ekartzen, eta mentxegaz, urtero moduan. 5 urte aipatu duzu, urtetik urtera ez dakizuk azoko honetan aldaketarik igarri duzun, beti tankera berdinan joaten den, eta nola doan gaurkoa? Egisa da, Atxabaltarrak San Miguel azokia oso presio daukiela, eta, ondo doia, egisa da, ondikan 11 erdiak diela, eta, goiza ondikan geraketan da, eta, oinatin behar azokia da, orduan, ez dakit gaur zela fango dan eguna.
Tradizioa debagoienean bai da, bai Oñatin, bai Aretxabaletan, aipatu duzu estia ekarri duzula, formatu ezberdinetan, ez da? Bai, ekarri dugu kilo erdi, eta gero, bueno, itxen dugu propoleua estixakin bebai, jengibriakin, eta, bueno, gero estixa bebai panelian, umiak ikusteko estixa nundik datorren, ze, bueno, askotan pentsatzen dugu, estixa etortzen dela fabrikatik, baina, bueno, estixa erliak itxen dago, eta hoxe. Aretxabaletako San Migueletako azoka honetan artizautza produktuak, barazkiak, taloa ere dastatzeko aukera badago, baina ganaduak ere badauka beti bezala hemen arlutzeko kantxa honetan gunea, ezta? Zuek ekarri dituzue animaliak eta jatekoa ere, bai, aurten? Bai, bisetatik ekarri deu, animalisek alde batetik, uste bezala biorrak, ardisek, hauntzek eta gero besek. Eta gero behi osetako arraza bateko hamburguesak, terreina txalan hamburguesak ekarri jau. Ona herritarrak dastatzeko aukeri aukitzeko. Iraia eta Izaro, gozo usainera etorri gara gu, izan ere Arizmendi ikastolatik zuek, postua jarri duzu Aretxabaletako San Migueletako azokan, ez da? Hemen, etorri gara almenetik eta ikastirako dirua lortzeko, indogu bizkotxuak eta saltzen egon gari. Bizkotxuak, zuek egin dituzue kontatu orain gurasoak egin dituzuek, zein errezeta zer nolako bizkotxoak ekarri dituzue? Laguntzakin. Zer nolakoak ekarri dituzue? Txokolatezkoak, fruitu lehorra dituztenak, ohiko bizkotxoa jogurrarekin egindakoa? Ohiko bizkotxuak, eta gero esazen brownisak, baina gaztaben die, eta gero azten ari xana. Bueno, hementxe azokan zabiltzate, San Miguelako ospatzen, gaurkoan hemen postuaren bestaldean, zer moduz doa goiza? Ondo. Gustora, jente asko gerturatu da, zuek prestatutako gozo hauek erostera. Bai, bastante. Askotariko produktu ez beteta dago azoka, eta zuk bertara zer da ekarri duzuna? Bueno, pues yo he traído las flores. Loreak ekarri ditut, lore lehorrak batez ere, etxean landatu eta hazten ditut, eskoriatan. Eta lore sortak egiten ditut, koroak baita, hilerako osagarriak ere ezkontzetarako. Para el pelo, para bodas. Eta zer moduz doa gaurkoan azoka? Eguraldia lagun dago, jentea herritarrak badabiltza kalean, ze giro dago? Bai, hoi oso ondo, el tiempo nos... Eguraldiak mesede egin digu gaur, eta giro ona dago hemen herrian. En el pueblo. Bueno, eskerrik asko eta gozat. Zuri. Eskuz egindako bitxiak ekarri dituzu, hemen San Migueletako Aretxabaletako azokara, eta oker ez baldin banabil, zuretzako hemen artizautza postu hau jartzen, lehenengo aldia da azoka honetan. Bai, noski, lehenengo aldia da eta oso gustora. Giro ederra dago eta, bueno, a ber, nola juten da neguna. Hemen ikusten ditugu bitxi pila bat zer da gaurkoan zeuk ez, zeure zorkuntzatik bertara ekarri duzuna. Hori da, bai, eskuz egindako bitxiak dira, lore naturalakin, eta gero, bueno, material diferentia dauzkate, nakarra, zilarra, eta, bueno, principalki lore naturalak. Lore naturalak erabiltzen dituzu hemen bertan Aretxabaletan lehenengo aldia esan duzu. Zer moduzko esperientzia ari da izaten estreinako asokan postu hau jartzea? Ba, oso ona. Jendea oso, bai, harrituta dago, dia bitxiak ez diala asko ikusten, osea, eta, bueno, bereziak badira. Oso bereziak dira, bai. Zein animali ikustera etorri zarete? Zaldiak eta ere ardiak, behiak. Zaldiak, ardiak, behiak, denetari dago hemen, ez da? Bai. Eta zein da zuen animali gustukoena hemen ikusi duzuena? Zaldiak. Zergatik? Da, oso polita birako. Horrelako saldi baten gainean, ibiltzen ausartuko zinatekete zuek Aretxabaletako San Miguel jaietan? Ba, nik ez arriskutsu pizkatxo bat ematen dit eta beldurra. Pixka bat bildurra, ez da? Bueno, San Miguel jaiak ospatzen ari zarete Aretxabaletan. Zer moduz ari zarete pasatzen? Ondo. No, zer egin duzu orain arte? Bai, egon gare kaletik ikusten postuak, goltatxo ematen eta lagunekin pasa. Eta
Ferian eman dugu bueltatxo bat, ederki ibili gara eta festa giroan murgilduta jarraitzeko indarrak hartu behar ditugu. Horretarako Iturrigorri pilotalekuan, San Miguel jaietako egitarau barruan egin duten, Baskarira gerturatu gara. Ia, zer kontatzen diguten, bertara gerturatu diren aretxabaletarrek. Bisamona edukiko ote dute, kantu afarian hasitako parranda eta gero, San Miguelak bero etorri dira urten, Oso bero, larrai, Ui, ezarri hori zer da atzo kantua faikua? Apurba bai, baina, bueno, normalien olakua daikenik abotza, Bueno, humoretsu zabiltzate, San Miguel jaietako, egun handia ospatzen gaurkoan, goixian egonda ferixia, ontxe hemen pilotalekoan, sabela bete indarrak hartu parranda jarraitzeko, ez? Bai, egun osorako parranda daika. Gaurkoan hemen maian bueltan nortzuk etorri zaie, Bueno, hemen gauz kuadrilakoak gara 13, momentuz gauz 13, eta trilekoa beste 16, oksatego eta 9 gauz. Arrila darra bildu zaie, eta goziakin etorriko zitzien, baina zer baskaltzeko berta? Gozia betik. Zer baskaltzeko? Momentuz jandau patata txoixuak eta gero ez dakit txoieskuero, ezi urrez dakit. Ez dakit urtero etortzeko ohitura badaukotzuen zueik, jaietako? Bai, urtero etortzen gara. Igarri dozu aurreko urtietatik honako diferentziai, jentia gora, jente gehiago etorri da, antzera izaten da urte? Antzera, nik uste dut antzera hemen 500 pertsonen dako daulekua, eta... 500 lagunentzako lekua eta 500 etorri bertan. 500 eta ordu batien saltzen diatikiek, eta geixo bat araten mazaubian geixo etorriko zare. Bueno, behin sabela betetakoan zehazmo, San Miguelak ospatzen jarraitzeko? Bueno, lasai ibiltzia, jarraitzia gabe arte, baina lasai. Bueno, 500 bat lagun ere bildu zarete, kantua faian 600, gaurkoan 500 bat lagun, pilotalekuan baskaltzeko aretxabaletarrak festarako gogotsu daude. Bai, holaxe gauz. San Miguela beti San Miguelak, bai. Bueno, kantuan hasi zen dituzten zuek San Miguelak, ez dakit artean parrandaren bat edo beste egin duzu? Baitxa, gaurre bixamon apurraen bateaz, bagaz, baina bueno, bai. Bixamonari aurre egiteko orain baskaltzerakoan indarrak hartu eta beste parranda bat honen, Hori da, bai. Daukazu ohiturazuk Baskari honetara etortzeko? Bai, urtero etorten gare, bai. Koronavirus da gauza horrekin apur bat gorgeatu zen, baina bai, aurten behementxega, zigez behongitzen da, bai. Aretxabaletan San Miguel jaiak ez, euskal tradizioarekin, ere euskal jaiarekin lotura dauzkaten jai bat. Baitxa, bai. Jantzi duzue, euskal traje edo, arropa jantzi dituzue, zer baskaltzeko? Txorixua patatekin, berez patata txorixuekin geuken, baina aurten dugu txorixua patatekin. Eta gainin ez da gize dago, nontxe noia hor, bai. Eta zehazmo daukazu gero San Miguel jaiekin jarraitzeko dantzan egingo duzu? Bestu lagunekin egon, disfrutau da, bai. Giro paregabean doa San Miguelak, eskerrik asko gozatu eta upare txabaletik. Hore da, gora txalta. Bikote, batzuk maiaren bueltan hortxe bapoari dira baskaltzen, zuek baskaldu bai, baina lan pixka bat ere bai ez da, Iturrigorri pilotalekoan egiten ari zareten baskaria. Bai, elkartasun baskaitza da, eta baten batzuk lan hain bidau eta presuen alde guk jartzen dugu gure aletxua eta 500 pertsonei zerbiruten emuten zau. 500 lagun bildu zarete, zuek esan duzue, janari hori, prestatutako janari hori, maira gerturatzen ibili zaretelaz. Bai, eta nahiko gustora, jendia jaten eta ondo ibili gare. Eurengatik jaso dugu erantzun hona, así que ondo. Abilak zarete zuek kamarero lan? Bera kamareria da. Tabernalarien bana hil, baina ez dut ino serviru, hola, norden Aitortuko dizuet, torpe xamarra banaizela, torrelako bandeja baten, horren beste plater eraman da, agian eraman beharreko lekura ez liratekla iritsiko. Bueno, ja, Andrea Maixotan be ibili zen garen, garduen, ohitura badauko. Epatu duzue 500 lagun, giro paregabea dago hemen, bero bai, baina parrandarako eta festarako gogoa bai, nola doaz aurtengo San Miguelak? Atzo hasi gauen gazte mugimendutik kontzertutxo batekin, jarri dugu udaletxe sarrian barratxo bat, eta horra hasi gauen pregoiakin, eta gaur bertan bukatuko bai juergia eta gero tabernetara. Oso gustora, kantua faixen be egon ginen afaitzen, eta oso ondo, giro politxa. Ere aretxabaletan, esango genuke musika eta kantua izanten direla protagonista San Miguel jaien hasieran eta aurten rumba doinuak. Kaparrak musika taldeak lepo betezuelako udaletxe zarra. Bai,
Jakin gauen oindala hilabetetxo batzuk taldia sortu zauiela, kuadriatik elkartu ziela, eta jende berri txaibe aukeria emuteko, segaitxik ez, gazte mugimendutik espazioa emutia. Adindanetako gentia beti ondo. Bueno, Aretxabaletan musika izan zen protagonista San Miguel jaien hasieran, hortxe Kaparrak taldeko kideak lepo bete zuten, udaletxe zaharre aurrekaldea, eta gero kantu afarian, zuek ere horrelaxe hasi dituzue San Miguela? Gaur formal, atzo formala segitzen. Ez gitzen fan, aurten ez gare fan kantu afaira. Baina, bueno. Datorren urtien igual, izeleik. Tabernetan ibili gitzen, ondo pasaba ben, dantza mordatin gauen. Tabernetan parranda festagiroan bai, bixamoni pai. Bai. Apuru bat. Badakizu ezer esaten duten, ez? Bixamonari aurre egiteko beste parranda bat botatzea da honena. Ez da klaro baiet. Un clavo saca otro clavo. Exactamente. Bixer izango beste kontu batzuk. Bueno, bikote, nortzuk etorri zarete ona Baskarira? Kuadriakoak. Kuadria honena, Aretxabaletako honena izango da zu. Saluda, goiena, telebista, venga! Sekulako giroa badaukazue, metxe utziko zaituztegu, San Miguelak ospatzen, eta gora Aretxabaleta. Gora! Gora herria, jau!
tiraba. Bueno, hementxe, urteroko hitzordua, herri kirol erakustaldia. Zer moduz ikusten duzu aurtengua? Ondo ikusteko, ondo, hau deporte ona da, baina beste batzuk itxeko gugumokuk ez, Hau eta honek aspaldiko di honek. Honen semibe atxabaltan hasi zen aizkoran, mutiku esala. Honen biurrin semia, hemen hasi zen. Betu, baina biurrin semia nausitxu da eta txapelduna eta da. Ondin ja, urtie pasau dit eta ointxe, beste mutiko eta neskamutiko batzuk atzetik. Bosturteko, estrañado, bosturtea ze... Oido que... Demasie. Bueno, Goizoder, ze importantia da herri kiroletan familiako transmisioa, ez? Nik uste dala kirol bat generazio banatzen dela. Pasatzen dela gurasotatik, seme alabeta, osaba, ez dela zaila da, asteko de probatzen zaila da. Bueno, gaur zeu eta zeure seme alabak, ez? Ibili dira? Normalin ezpalda txapelketa hola ekartzen dut eta gustura etortzen dira orduen aprobetxatzen dugu familien etortzen gagun pasa, bernar, eta disfrutatzen dugu pixkat hola. Zeu txikia zinenian be, hola hasi zinen? Ez, nire historia erraro da, ni zarretan hasi nintzen. Ni txikitan biziletan ibitzen nintzen, pilotan aitagin, baina aizkoran, ia 30 urtekin hola hasi nintzen. Ondo. Bueno, jendeak komentau dago, ez? Ostra, ze aurr ez dien, ondio, eta zelako egurra. Pasak egurra onditxo ekarri dut. Gaur goizien prisaka banez preparatzea eta han txarrine feritan gaude festetan eta denboa gutxikin beha, ilusio pixkat egin dugu eta aldana bintzatein. Zer moduz ibilizare? Ongi. Askotan irteten zare aitarekin eta nebarekin batera? Bai. Jendiak esaten dago, zelako injarra daukotzun, ja. Bai. Esan dago aitak, igual enborrak handitxuak ziela edo zelan ikusi dozuzuk hori? Pues zirela oso handiak. Baina erantzun hona euki dozu, berdin. Bai. Oso ondo, bueno, ea plaza gehixautan ikusten zaitxugun. Vale. Zebe, animauzari gaurko erakustaldira, zer moduz? Ondo. Ze herri kirol da holan bereziki gustatzen jatzuena? Aizkolan, harri jasotzen? Bai, hau gustau jat. Bai, Iparraldeko jolasa gustetan jatzua? Bai. Osa, holan espektakularra, ez? Bai. Imaginetan zari, zue gaur sakua itiraka? Egon ginen egun baten. Eta ze moduz fan zan? Bueno, ondo. Zelako saltuak itzen zen itxusten, horrek besteko handixak? Ez. Bueno, Gari, ikusi dugu, lehiatzera etorri zariela, baina batez be gozatzera etorri zariela. Igande goize pasatzeko modu ona irutzen zait, hemen plazan ezortzea eta, atzore egin da geren, pixkan nekauta, baina ondo eta azkenen. Atzo be, erakustaldixea eukizabien? Atzo txapelketa eukien nun Zarautzen, Zarauzko bi harrik, eta pixkan nekauta etorri naiz, baina atzo parrandeken unein, orduan loiteko denbora eukiet eta gaur etorri eta bize saioa. Alde handixa gongo da ez, txapelketa eta erakustaldixean artean? Atzo nervio puntukin jo nintzen, gaur lasaiago etorri naiz, banekin zelan neuken, gozatzea etorri naiz, eta gaina ondo atea da, oso gustora etxea. Hau paroa, horrelako erakustaldixak, aproposa die, jendeak divertitzeko, zeu divertitzeko, eta baita aurrera begirako txapelketak prestatzeko, ezta? Bai, gutzako ala izatea zibiziok, aparte, jendia irakusteko gure kirola eta nola ibiltzegan, azkenen gure etorkizuneko txapelketetako harrik entrenatzen ditugu baita, azkenen diferentia da, etxen entrenatu plazan, orduan plazan zaudenen aprobetxatzea da, kasu tentzio hori, nola influitzea izun, jakiteko. Aretxabaletako plazan, ez dakit lehenengo aldia eukidozun edo? Bai, aurrenengo aldia hona etortzen naizena eta guztua, jendia oso gertukoa eta asko animatzen da, hori azkenen asko eskertzea. Bueno, zeube Biurri familikua eta hemen kasta handixa dagoela, erakutzi dozue. Bai, faitak gor mantentze gaitxuta, bai, hemen plaza politxa izatea, egun politxatea da, eskerrak itzalai,
eta publikoakin oso eskertuta, animo asko eman dutela. Bueno, gaur erakustaldi izan da, baina txapela defendatzeko txapelketia be, laizter azaro batian dokotzue. Bai, atzoki genuen kanporaketa, klasifikatu ginen zorionez, eta gogor egongoa finala. Zaila eta horreztu ginorrek ezer oparitzen, alde una ingo deu, eta, sozio ona, sortatzea. Atxabaltan ondo dakixe dalez, mendigo izali esatiaz gain, aizkolari xabe bazarela, urtero hemen. Baita era, ustot lantxuko nahi dugule gaur, plazan eukidugun indar guztiek eta gogotsu ustot hasi garela. Bukaue bai, eta nik ustot gaur herrikirolari denak hemen Atxabaletako plazan parte hartutako guztiek lan bikaina. Nik ustot gaur selekzio kompletoa, jente beteta baita ere, hemen udaletxeko plaza honetan itxaletan jarri garela eta lantxuko nahi dugu, ez? Ondo, bueno, intxe bazkaltzera ja, gozetu da gongo zarieta. Ez dakit bazkari irabazi dugu, gero beste lan saio bat inbar dugu. Bueno, animo asko. Eskerrik asko, mi esker. Gozatu ederra hartu dugu Aretxabaletarrekin San Miguel jaiak ospatuz, baina Bixamona etorri aurretik atxeden hartzeko ordua iritsi zaigu. Atxeden hartzera joango gara, baina aurk ikusiko dugu elkar festagiroan murgilduta berriz ere bitartean ondo izan. Del deporte también se sale, podemos ayudarte. Se sale, del deporte también se sale, sin rumbo ni prisa. Se sale. Del deporte también se sale, podemos ayudarte. Sumando, del deporte me estoy quitando. Sumando, la patrinita que me está cortando. Del deporte también se sale.